net hurbil. Peio Zubiriaren eskutik. Historia alucinagarria da. She's like, oh, you know, do you need to make any extra money? I'm like, yeah. Pues ben, Jeffrey Epstein daukagu, ba, film batean jarri ezkeoz, pentsatuko zenukena, exageratu egiten duzula, lotzeko kapitalismo neoliberalaren eta globalizazioaren azkeneko hamarkadetako deriba hori. Hori da gizon horren garrantzia, oza, erakusten dizula, noraino egon daitekeen usteldua, gure gainetik daukagu, elitea. Egunon, Peio. Egunon, Gorka. Net Hurbil sailean aste honetan Jeffrey Epstein kasuaz hitz egin duzu, baina artikulua irakurtzen hasita harritu egin gara batzuk, ze Epstein berari buruz hitz egiten hasi ordez beste izen bat agertzen da, Robert Maxwell. Nor zen Robert Maxwell? Ba, bera, neri gauza bera gertatu zitzaidan, eta orduan iturria aipatzeko, hemen esango nuke, Jacques-Marie Bourdieu izeneko kazari frantses bat, hainbat lekutan idazten duna, eta kasu honetan zen Afrika hasi. Ni printzipioz Afrikako albisteen bilanan ninduan, eta egia da Afrikako albiste batekin hasten dela. Eta da, Kanariar uhartetan agertu zela itxota, 1981, beraz, oen dela, oita zazpi urte, oita, zortzi urte, ja, bai, azarroan zan eta, beste gizon bat, baitare oso famatua, gaur egun jende gutxi gogoratzen dela, Robert Maxwell. Eta, bueno, hortik abiatuta iristen da gaur arteko histori luze bat. Robert Maxwell, gainera, bueno, aberats haundi bat komunikabideen munduan aritutakoa, ez da? Bai, oso kuriosoa da, batetik bestera doan aria, ez? Hau da, Maxwell hau jaiotzen da Txekoslovakian, 1923an, beraz, aspaldiko kontua dira, baina importantena da, Gerra Mundialak harrapatzen dula erdian, holokaustoa eta guzti. Berak lortzen du ies egitea Txekoslovakiatik, baina voluntarioa apuntatzen da armada Txekoslovakiarrean. Horre badaude historio batzuk, bronka batzuk haien barruan, gehi armada Txekoslovakiarra ari zela borrokan Frantziako frontean eta Frantzia errenditu gintzen edo Alemanak irabazi zieten, eta horren pasatzen da armada Britaniarera. Eta armada Britaniarrean gerra kargu batekin, teniente edo karguarekin bukatu ondoren, egiten du lana zerbitzu sekretuekin, interprete bezala. Eta ja horrazten da, lotzen, bai zerbitzu sekretuekiko bere sareak, bere abildade bat badalako, hizkuntza dakizki, eta besaldetik bere negozioa. Eta kuriosoa da, egiten duen aurreneko negozioa da Springer berlak izenekoa. Gaur egun ere oraindik publikazio zientifikoetan eta nagusietakoa, edo ez bada nagusia, dena. Eta bueno, hortik hasten da bere historia luzea. Zein da honen guztiaren lotura Israelekin? Bueno, aparte, familia judu batekoa dela, eta beraz, berak parte hartzen du, hori artikuluan ez dugu bildu alizan, gauza gehiagin sartzatik. Bada, aipatzen dan gizon honen merito handietako bat, da, 1948an, beraz, Israelek bere independentzia lortzen duenean, eta Arabiarren kontra aurreneko borroka egiten duenean, berak lortzen du pasatzea Txekoslovakian egindako piezak eta abar, eta laguntza handi ematen dute. Beraz, berak badu oso sarbide ona Israelen, aparte berak erregioz edo etniaz edo komunidade diasporaz daukan loturagatik. Gero, badago beste kaso bat, askoz beranduago, ja ordurako Maxwellek erosten du Bretaña handiko prensa grupo handienetako bat, Mirror egunkaria eta beste atzuk publikatzen dituna, eta ordurako diputatu laborista ere izana zen, beraz bazokan aura bat ezkerrekoa, Mitterrandekin eta abarrekin. Eta orduan, gertatzen zaio, edo egiten du beste ekintza bat, lotuta dagoena Israelen gauza da oso funtsezko batekin, energia atomikoarekin. Orduan, badago ingenieri bat Mordejai Vanunu, orain dela urte gutxi libre atera zen, baina ez dago erabat libre ez da ateratzen al Israeldik, eta bueno, da mugimendu pazifistaren eta ikono txikietako bat behintzaba da. Ingenier honek
kontatu nahi ditu mendebaldeko egunkari bati edo kazetari batzuei, kontatu nahi die ordu arte sekretua zena. Israelek badokala bomba atomikoa eta zentral atomikoa alako lekutan dagoela eta hola egin funtzionatzen duela. Maxwellek pasatzen dira informazioa Israeldarrei, Israeldarrek bihatzen dute komando bat, engainatuta tartean, barkatu goiate feministek, baina emakume gazte polit bat, bihatzen dute amu bezala, zeinak eramaten duen Erromara eta Erroman baitu eta kartzelatzen dute. Bueno, histori guzti hori oso polita da, espien historia dirudi, baina bueno, irakurleak begiratzen baldin badu Robert Maxwell eta gero Mordejai Vanunu sarrerak eta begiratzen baitu Wikipedian, ohartuko da, ja, finkotzat sinesgarria diren historia dela. Maxwell esan duzu 1981an hil zen, itota edo hil zuten. Bai, zabantza da duen, zeriotza horren inguruan. Kasetari batzuk esaten dute, bueno, honek Burget, honek ematen du pista bat, eta sinestu bertzaio, ze badauka izen bat Frantzian, eta izen bat, eta gainera, nolabait, aitorpen instituzional bat ere badauka. Eta esaten du, Espainian intzitzaiola, gizon hau hiltzan, Maxwell, itota, bere jatetik erorita, itxasuan, Kanario hartetan, eta Espainiola egin zutela alako autopsia txapuzero bat, gu ez dugu sinisten, ze espainolak ez dituzte txapuzak egiten. Baina, bueno, esaten du hori, eta han agertzen zen itxo intzala. Baina, gero, intzion zerbitzu sekretuek, ja, gorputzera mantzutenean irrela intzioten, eta han aseguru enpresak jarrizun forense bat, ze, gero, pagatzen duzu, edo duzu pagatzen, istripua edo hilketa. Eta han agertu mentzen, ba, zituela puñalkadak eta kolpeak eta historio. Beraz, bueno, hor gelditzen da historia, eta nahi bali mauzu, hor jartzen dugu detaile txiki bat, lotu gaituena beste personajearekin. Eta da, nundik erori zen, ze izena zuen gizon hori itotzeko erori zen jateak, Lady Ghislaine. Eta Ghislaine zen, eta da, oraindik bizi baita, gizonaren alaba maiteena. Eta lotzen dena, orain bai Jeffrey Epsteinen kasuarekin azken aldian. Ja, entzuleak egon behar du pixkat mareatuta, baina bai. Bukaratik hasteko daukagu gizon bat aurtengo abuztuan bere burua garbitu duena, hau honek ere ofizialki, baina baitarek baldintza oso zirkustantzia berezietan. Ze, bost egunen hau egindu kartzelan. Suizidatzeko intentoa, omen, berak esaten du, eraso egin dutela, ez da garbi gelditzen, jartzen diote suizidioentzako edo suizidio aleginentzako protokolo bat, eta ez da kumplitzen. Zaintzaileak ez dute ordu erdiz behin begiratzen bizirik dagoen, ez dute beste batekin batera sartzen zeldan baizik eta bakarrik uzten dute, eta kasualitatez kamerak itzalita daude egun hortan, edo gau hortan. Bueno, eta hau da, Jeffrey Epstein, denok eta entzulek ni baino gehiago jakingo dute berataz, pues, bere bizitzan, zeinaren bizitzan nazten ziren, sexua, esan nahi baita, pederastia, diru asko, politikari famatuak eta historia. Eta tartea egiten duena da, Ghislaine Maxwell hau izan zela maitalea, baina maitalea izatea ez da inungo problema. Baina bai daudela gizon hau, Epstein pederastiaz akusatzen duten lekuko batzuk esaten dutela, Ghislaine hori dela, nolabait, munstroari edo tragoiari neskatxea Virginiak oparitzera eramaten dizkiona. Bueno, pelikula bateko diruduten osagaia ditu historianek, bai Maxwellenak, bai Epsteinenak, aipatzen duzu artikuluan, Epsteinek gainera zerbitzu sekretuekin zuen harremana ere, nolabait, erakusten omen zuen pasaporte faltsuak erakutsiz, eta bar. Batzutan pentsatzen duzu, kastariak ez dugula hainbestelan egin behar, eta bertsolariek ere ez duketela hainbestelan egin behar gai bereziak asmatzen. Ia den asmauta dago, eta Wikipedian, eta egunerokotasunean arkitzen ditugu, historia alutzinagarria da. Hau da, gizon bat daukazu, oza, nolabait, Maxwell zaharrak irudikatzen dituen bezala gerra hotzeko ezaugarri asko, pues hemen, Jeffrey Epstein daukagu, ba, film batean jarri ezkeoz, pentsatuko zenukena, exageratu egiten duzula, lotzeko kapitalismo neoliberalaren eta globalizazioaren azkeneko hamarkadetako deriba hori, ez? Ze, gizon bat dagoena 2008ko krisi handiaren erdian, tartean daukana beak ere
Ponzi ereduko, hau da, edo piramidaleko banku edo finantza enpresa montatua, zeinetan ditun sozioak, munduko personalik aberatsenetakoak, dauka isla pribatu bat propioa, denak kameraz beteta, noski, zein eramaten baititu, pues, denak, osea, hasi Clinton, segi Woody Allen, segi Trump, mundu guztiak. Orduan, bueno, pues, bada, 2021 garren mendeko kapitalismo erotu edo honen, nolabait, zain metafora o ikono txiki bat, edo lako zer. Baina gero, bueno, beti piramidearen goi-goi-goiko erpinean dagoen jende hau, badirudi ukiezina direla, baina momentu batean hau erori egiten da. Nola alertzen da Epstein kasua? Nola agertu? Pues, bai. Simpleki, emakume batek salatzen duelako 2005-an bere alabak etxetik desagertuta egon dala, baino egon da desagertuta, gizon batzuen eskuetan, gainera pagatu indiote, eta alaba adin hortan adin txikikoa zen. Eta hortik tiraka hasten dira zerbitzu sekretuak edo FBI edo hasten da ikertzen, hasten da polizia eta joaten dira pilatzen kasuak eta kasuak. Orduan, hortik aurrera dagoen mitu fenomeno berri guzti hau eta dagoen zalaparta guzti hori, ni ez naiz oso egokia laburtzeko, ze ni gai hontan iritsi naiz zeharka normalean geopolitikaz edo nazioarteko gaietaz idazten duten aldizkari batetik. Orduan, hori da gizon horren garrantzia, osea, erakusten dizula, noraino egon daiteken usteldua, gure gainetik daukagun elitea, eta bueno, hori da. Igual moraleja garbiegia da, eta hola hitz egitea ez dago ondo, baina, bueno, irakurtzea merezi du, ez nerea, baina esate baterako hasieran komentatzen genuen, hartu Wikipedia eta begiratu hiru sarrerak. Robert Maxwell, Ghislaine Maxwell eta Jeffrey Epstein, eta horti dauden deribak. Eta bueno, horra gertzen da, gaurko munduaren beste panoptiko bat, askotan aski begiratzen ez diguna. Bueno, ba, gomendio horrekin utziko ditugu entzuleak, irakurri dezatela bai aste honetako neturbila, eta baita neturbil honek beti bezala eskaintzen dituen beste irakurketa posible hori, ezta? Ba, mila eskerreki zurik ere jagatik. Eta, bueno, pues, entzuleak, pues, animatu. Gure gauzak irakurtzea.